ipotzen beste resuma batela. Shipping gaut lanaren arko Granson Bimina Dorpidea lekuaren azpian ordinadura gordailoa ordinadurak berezioa da koloreoak Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapel kanalean Lasto Txapel naiz. Eta orain honetan ipotxe mehatxe batean izango dugu bataia apur bat erakusteko eta The clans unite! Iron breakers! For the Karas and Korn! Eta zuek batalla honetan gobli batzuen kontra jokatu dugu eta esan dizuen moduan lehen partida hau izango da mapa hau erakusteko eta eta espero gustoko izan zaizuela lehenago azaldu dizudan historia onantza zubiak ongora askar bada espada goblin horretik ondo horatzen badut batailo honetan gu gara defentsa batalloia edo ejerzitoa eta goblinak izango dira erasotzaileak eta askoz ere gehiago direnez komendezegu hemen borrokatze euren zenbakiek minasko ez egiten. Guri potzak korrika aldute Lasterren ez dakit hortik agertuko diren edo beste tokitik eske hainbat puntu daude mendik goblinak erasotzeko baita atzetik ere Voltan din. Yes. Questo non c'è un modo mapa. Non so handia. Eta beraz etxaiak aurkitza furbanek ez izango da erradi jarriko dugu kurbat abiadura.
Perdón, joango gara oraino. Korrika. Goblinak hemen ikusi ditu, badatzen. Orduan jarriko gara hemen, posizioa mantentzeko. Onak esagartzea, seinale hona da. Baina espera da, korrika. Eta gure biez batoz, joango horren bila. Printzipioz gu gara posizioa mantendu behar duguna. Hala, Off we go! mapa oso ikusgarria da. Vale, hemen kamera manaiatzea izan da. A ver, For joango the gara Kara's Anchor! Hammer! posizioetan behartzen. Go! Zubi erdian. The clans unite! Dowie, halt! For the ancestor gods! Barkatu momentu hau ma sartu da garatzen egun bitarten eta hori apur bat ba. Moskea. Plow through! Hammer us! Yes! It's war, is it? Plow through! Ai, zer da ja. Warriors! Down! Rage far, rage fast! Move off! Garatzen ez diren bitartean guan. For the ancestors! Strike out! We are relentless!
ia taktiko antolatzen segun eurek erasotzea eta hauek izkutatuta daudenez. Ez gaituzte. They have wronged us! Nothing can stop us! Kill on! Non dago habilidad. A ver. Vale. War of vengeance! We are relentless! Porra. Nothing can stop us! Etxai ez dago elementu behar nahi. Baina bueno. Move now! Oye, benetan no saca mal, nada. We will have vengeance! Ojo, muy buena. Ahora, Kazakin, ha! pizkanaka. Etxaia hemen dago desengantzea joera. Mapan agatzen ez bada bintz. Now see who's the mightiest! Hau da armada, elite armada. Berriro ez gaiztela hau. Daiteke apur bat bainazoa. Commoners! For the Kara's encore! Strike out! Hori bezatu este guzgo eta Orantza. Benetan. Etorriko. Baina zuzi dira. Eurek daukate banta. Oye, benetan. Ez que hau izan da desastre bat kamaren erruagatik, me cago. Satanás. Baina bueno. War of vengeance! Nothing could stop us! We are relentless! Charge! Let the vengeance begin! Iron breakers! Yes, yes!
Ego estadio joan da pikuta. Hammerers! Yes! Yes! Killer! Excellent! Off we go! Close to the throne! Torreo no, osa. Yes! I am a ranking lord! That'll do! Iron breakers! Stop! Raiders! We are relentless! Warlords! We demand blood! Nothing can stop us! Yes, Lord! Bring out the axes! Ross! Let the axes! Pursue! War of vengeance! Move! Guarde. It is a reckoning! Right all? Ya verás si te dago. Verás si te es duro. A ver. For the High King! Vale, azkenean egin dugu izango da victoria decisiva eski. Naiz eta rapatu gaitezte. Formazio, desegoki. Batean eta nengo zen momentzak ikusten. Planteazio ez ez batera ikusten. Bueno, ikusten duzuen moduan, emaitzak izan dira oso potenteak, gu baina asko ere gehiago izan dira, gure ipot jauntxoa egin dutu da 57 hildauk eta besteak, nahiko ondo portatu dira, kontuan izan da rapatu gaituztela formazio txar batetan. Bueno, lagunok, horrengora arte, agur.